indarrak batuta denak batera gure etxean nagusi gera benetan alkartzen bagera. Garaipen garbi bat dugu espero duda izpirik ez egin gero benetan bat egin ezkero. Bueno, veteranos y maduritas en pie también, que todavía estamos a tiempo de aportar algo, ¿eh? Pesimismo de la razón, optimismo de la voluntad, aurrera. Gure bazpenetan borroka instituzionala esan dugu. Eta borroka instituzionalak esan nahi du herri partaidetza, espekulazioaren aurkako borroka, hirigintza basatearen aurkako, langile, gazte, herri sektore guztien borrokak udaletxe eta instituzio guztietara eramatea. Hori da gure bazpena ere. Zutik Euskal Herrian askatasuna aldarrikapen bat da. Gure hizkuntzarentzat ere askatasuna izango lintzateke. Euskarak askatasuna behar du. Demokraziak lagunduko lioke gehiago. Eta orain arte gabiltza moduan ezin dugu segitu. Independentzia behar dugu. Eta euskarak denan lana eta denan arteko bide askatasunezkoa behar du. Gaurko ekitaldia xumea da oso. Xumea, bainera berean esangurantzua eta garrantzitsua. Neguan, azarotik urtarrira bitartean, Ezker Abertzaleko kideok, gure herrietako asanbladen bidez, Euskal Herriko egoeraz, urteotan eraman dugun jokabideaz, eta aurrera begira eraman beharrekoaz, gogoeta sakoen egin dugu. Gogoeta horren ondorioak, zutik Euskal Herria agirian bildu ditu. Eta hori da gaurko agerraldiaren helburua. Xumea, ekitaldia laburra izango dalako. Garaz eta Goio, zuti Euskal Herria, Uribe Kosta ere zutik agiri erakurriko dute. Besterik ez. Baina Xumea izatez gain, esanguratzua ere esan du. Hemen guztio bildurik, agiri honekiko gure adostasun eta batasunaren argazkia egingo dugulako. Estatua ordezkatzen duten partiduek, eta haien komunikabide morroiek izilarazi eta eskutarazi nahi dituzte gure esnaurketa politikoa. Errepresioan eta bortizkerian kokatu nahi dute gatazkaren kakoa, besterik ez. Gure ardura, gure lana, beraz, haien diskursoa, haien irudi desitxuratu eta manipulatua gainditzea da. Eta horretarako gau, Uribe Kostan hemen sopelako frontoian lehen pauso ematen ari gara. Besterik ez, Garazi eta Goio, zutik Euskal Herria, Uribe Kosta ere zutik.
jendea